beste urte betez Euskal Herria Bilduko delegaritza bat Katalunian etorri gara, diada egunean, egun hau ospatzen, eta egun honetan gure lagun kataluniarrekin egotera. Parte hartuko dugu erakunde independentista ezberdinek antolatu dituzten ekitaldietan, eta ba, urte honetan, edizio honetan, gure babes eta elkartasun zintzoena adierazi nahi diegu gure lagun eta lankide katalanei. Badakigu sufrimentu handiko garaiak izan direla, badakigu independentismoaren jasarpenetik eratorritako ondorioak zeintzuk izan diren, eta honen aurrean ba, gure elkartasun eta simpatia guztia erakutsi nahi izan diegu, orain arte erakutsi dugun moduan. Badakigu zeintzuk izango diren oztopoak, badakigu zeintzuk diren zailtasunak, eta horren aurrean tokatzen jakuna da indarrak batu eta aurrera egin, ez dago besterik. Eta aurrera egingo dugu, ez daukagu inongo zalantzarik. Amesten dugulako gauza bera, amesten dugu herri libreago bat eta amesten dugu herri demokratikoago bat. Azkenean argi daukagu zein den bidea. Nazioak garenok, estaturik ez daukagun nazioen arteko elkartasuneko eta lankidetzarako espazioak bilatzen jarraitu behar dugu, eta bestalde batetik aurrera pausuak behar ditugu, bai gure nazioen aitortzan eta baita ere erabakitze eskubidea instituzionalizatzerako ordu bat. Eta aurrera pausu horrek lortuko ditugu danok batera lan egiten badugun. Eta horretan gabiltza, hori da Euskal Herria Bilduren apostua, eta apostu hori indartuko dugu. Azkenean, ezin dugulako ahaztu indar independentista garela. Eta indar independentista gara alde batetik aldarrikapen historikoa dalako gure nazio izaera horreta eskubidea daukagu, eta beraz aldarrikatzen jarraituko dugu, baina bestalde argi daukagulako gure herriak behar dauena zer da, eta gure herriak behar dau gizarte bidezkoago bat, gizarte berdinzaleago bat, gizarte hobe bat azken finean. Eta horretarako indarrak batu behar dugu. Hori da Euskal Herria Bilduren apostua, eta hori beste batzuekin batera indarrak batuz lanean jarraituko dugu, eta hori izango da gure alegin nekaezina.